Biziola kooperatiba eta Landarlan ingurumen elkartearen elkarlanetik sortu da Hezkuntza elikatzen, naturan ezten webguneko atal berria. Bertan, elikaduraren gaia zeharka lantzeko baliabide sorta topatuko duzu. Ikasleek, etorkizuneko kontsumitzaile gisa, jakiak erosterakoan zer nolako mundua eraiki nahi duten kontzienteki aukeratu dezaten. Gure elikaduraren bidez ere, ingurumena babestu eta justizia sozialaren alde egin dezakegulako. Haurrezkuntza, lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntzako kurrikulumarekin lerrokatutako proposamen ugari topatuko dituzu hezkuntza elikatzen atal berrian, ikasgai eta testuinguru ezberdinetan lantzeko modukoak. Materialak zikloka eta ikasgaika antolatuta daude. Ikasleekin lantzeko materialaz gain, proposamen horren inguruko xehetasunak eta kurrikulumarekin duen lotura zehazten den lotura horri bat ere aurkituko duzu bertan. Elikatzea ez da jatea soilik, hausnartu eta ekitea ere bada. Elikatuko dugu hezkuntza elkarrekin?